Enkarterriko eskualdea Bizkaiko mendebaldean dago kokatuta. Eskualde landatarra gara, aberastasun natural handiarekin. Adibidez, Armañongo parke naturala daukagu, Karrantza eta Trutxiosen artean. Hemen aurkitu dezakegu, adibidez, parketxea inauguratu berria dena eta Pozalagoako kobak. Badaukagu baita ere Burdilmendi bide berdea. Eta Artxentales, Sopuerta, Galdames eta Muskiz batzen ditu gai hartan Euskal Herriko Meatzaritzaren Museoan amaitzeko. Galdu behar ez dugun beste bizita bat, Galdamesen dago, automobilsare eta klasikoen museoa, Torre Loizaga. Hemen bertan, Rolls-Royceen munduko kolekziorik handiena aurkitu dezakegu. Hemendik oso hurbil, Arenatxarte parkea daukagu, Güeñesen. Hemen jardin botanikoa aurkituko dugu, abanguardiako eskulturekin. Bizita nahiko atsegina da lagunekin edo familiarekin egiteko. Bueno, orain Sopuertan gaude, Abeianeda auzoan, eta hemen badaukagu Enkarterretako museoa, Aintzinako Batzarretxea. Enkarterriko beste berezitasun bat txakolina da. Adibidez Zaian, 2 upeltegi ditugu, eta bertan egiten diren bisita gidatuak, antolatuak, pixkat txakolina hobeto ezagutzeko eta dastatzeko. Bizkaiko lehenengo hiribildua da, Balmase da, baina ez dugu ahaztu behar Enkarterrin beste hiribildua daukagula, Lanestosa. Eta Balmasedan, gomendatzen dizuegu, alde zaharretik buelta bat ematea, zeren sarma berezia dauka, eta Boinaz Lankartada museoa bizitatzea.